26ª osatu dute. Ene zortzi minutu eta zortzi segundu. Hori aski izango, erakut uste dute. Gaurkoa. Gero, oiu, eh? Hogeita zazpi bai. Gerriro, azkeneko hamar segundutan, hogeita zazpi osoak eta zati hori zemateko da ikusitea, hor da, epailaren txistua. Erretiratzen ditugun plaza. Bere ala, lanean azteko prez. Gero ikusi ukelea, publeto horrein dago ikusi, oztu hori alen ba. Atzei. Onda la zuria. Ego ba! Ditugun 20 minuta hauetan zer egiteko gai dira Ipinerretako diparea. 33 plaza ustez egina direla hiri hauek Santa Isabeletan. Oro orain daia ari dire dipare hiriari da egokitu zaio kontrol hori pasatzea. Azkeneko zenbakiak 15. Sartzeko ez da asko falta bat, 6-7 segundu kokontua da hori, azkeneko 5 minutu dan sartua dira. Lau zinta dituzte egin berrekoak eta horrein gainditu dute, beraz, mantak, txapelak eta lora sortak, Ipinerrita baserrira joango dira. Ustu guztuan irabazi zuten, urruzteko edipare izan zuten atzetik, zinta eskaz batera gehatu ziren haiek. Neiko izango aldira, hogeita hamarreko hori hartzeko, hogeita hamarrekoa. Aile hartzeko, 1.300 kilo. Baskuan eman duten idiparea, azkeneko segunduak agortzen. 8 badira hor falta direnak, hogeita hamarrekoa. Horrela ba, txistuarekin batera. Kirolari dagokionez. Amaitu da. Irrizarretzu behar da bezala, urretzu bakarra da, uzmanako bakarra da, bosteko eman da, Mikel Sarrarrek dibatera. Eta amaiak. Beste goi urtena ez dezu, urtibatxo hau ere. Hogeita, zantzi plaza eta amaiarrek. Hori bai, hori bai. Dimusuna, Mikel Sarrarrek.
Ikel Sarrano, alkatea, Maider. Lona sorta da egin musu, Anderre bada hemen, relojera de behar dugu. Mantak, amene, sataluzitan mantak, urutxuitan koparako udaren artean hartzen dituzte. Aurreneko nantzio errorante egikoak izan dira. Me cabe. Inicio de bai, inicio badoka, txapela badoka inicio. Bueno, horrela da, 2017 urteko txapeldunak, manta hori, beste bat atzean ere badago. Esker berenak guzti hori minutu hori gurekin konparte ditzagatik.